Tutorial honetan ikusiko dugu estatistikan grafikoak nola eta zertarako erabiltzen diren, bai, eta dauzkagun grafiko mota ezberdinak. Orduan, datu estatistikoen taulak eta adierazpen grafikoak berezko hizkerak dira. Informazio emateko oso modu eraginkorrak. Izan ere, esaten dena askotan begietatik sartzen da, bai. Adibidez, taula honetan berehala ikusten dugu garraio publikoan 7 pertsona datozela, oinez 15, bai, edo grafikoa begiratuta ikusten dugu adibidez etortzeko modurik erabiliena oinezkoa dela, bai, gero ikusten dugu bakoitzaren proportzioa, bai, ikusten dugu moduan oso erabilgarriak dira informazioa transmititzeko, bai taulak eta baita grafikoak ere. Adierazpen grafiko mota asko daude, bai, eta guk sarrian erabiltzen direnek ikusiko ditugu bideotxo honetan. Adibidez, lehengo adibideko hau sektore diagrama bat litzateke. Baina, goazen apurka-apurka. Orduan, barra diagramak ikusiko ditugu lehenbizi. Demagun hemen, populazio bat, ikasgela bateko ikasleak, eta aldagaia nebarrebak direla, bai, nebarrebak kopurua. Bale. Orduan, datuekin eraiki dugu barra diagrama bat. Kasu honetan biratu, ardatz horizontalean ezarri ditugu nebarreba kopurua. 0, 1, 2, 3, 4 edo 5 nebarreba, bai. Eta beste honetan ikasle kopurua, bai. Orduan, adibidez, hemen ikusten dugu 2 nebarreba dituztela zenbat ikaslek 7. 2 nebarrebaren gainean, biaren gainean eraiki dugu 7ko altuera duen barratxo bat. Bai, horregatik deritze barra diagramak, edo nela beste guztiekin. Beste adibidetxo bat, kasu honetan populazioa ikasgela bateko ikasleak dira ere. Eta aldagaia ikasgai kutxunena, bai? Bale, kasu honetan, ardatz horizontalean ikusten dugun moduan ezarri ditugu ikasgai bakoitza, bai? Eta ardatz vertikalean ezarri dugu ikasle kopurua, bai? Orduan, matematika gustoko dute, kasu honetan, 5 ikasle, matematikaren gainean 5 altuerako barratxo bat eraiki da. Euskera gustoko dute kasu honetan 2 ikaslek, euskeraren gainean 2 alturako barratxo bat eraiki da. Bai, hau litzateke beste barra diagrama bat. Argi ikusten da, edo gogoratuko baduzue, kasu honetan aldagaiak kuantitatiboak direla, bai, kasu honetan nebarreba kopurua zenbaki bat delako, horregatik aldagai kuantitatiboa da, eta kasu honetan ikasgaien kasuan aldagaia kualitatibo litzateke, bai, ikasgai kutxunera, matematika, euskera, aldagai horiek kualitatiboak dira, bai. Orduan, laburbilduz, barra diagrama adierazteko barra mehe batzuk erabiltzen dira. Aldagai kualitatiboen maiztasun taulak adierazteko balio dute, baita balio gutxi hartzen dituzten aldagai kuantitatiboenak adierazteko ere. Barren alturak proportzionalak dira dagozkien maiztasunekiko. Bai, ikusi duguna. Bale, histograma. Kasu honetan, populazioa liburutegi baten erabiltzaileak dira, bai? Eta aldagaia asteko irakurketa orduak. Bale. Orduan, kokatu ditugu hemen, bai, egun batean, bai, dauden irakurketa ordua, bai, kasu honetan, tarteak esarri ditugu, bai, 0tik 3ra, histogrametan tarteak sartzen dira, 3tik 6ra, 6tik 9ra, 9tik 12ra, bai, ez ditugu zenbaki guztia jarri 1, 2, 3, bai, bale, orduan, adibidez, astean 12 eta 15 ordu artean irakurtzen dute 70 erabiltzaiek, 12 eta 15 artean, zenbat erabiltzaile? 70 erabiltzaile, bai? Ardatz honetan daudelako erabiltzaile kopurua, bale? Orduan, hau litzateke histograma bat, beste adibidetxo bat. Kasu honetan populazioa parke bateko zuhaitzak, eta aldagaia altuerak. Bai, altuerak, zuhaitz bakoitzak bere altuera du, orduan, sailkapenean tarteka sailkatu ditugu hemen orduan, altuera tarteak esarri ditugu, bai, 0 eta 2 metro artean, 2 eta 4 artean, bai, zenbaki negazkenean dira tarteak. Eta tarte bakoitzean dagoen zuhaitz kopurua, hemen, ardatz vertikalean, irudikatuko dugu. Bale, orduan, kasu honetan 0 eta 2 metro artean zenbat zuhaitz ditugu? Hau baldin bada 500, 600, 700, 800 da 50. 2 eta 4 metro artean, kasu honetan 500 eta 50. Bai, eta honela irudikoatuko genuke. Orduan, histograma bata bestearekin lotzen diren laukizuzen zabal batzuk osatzen dute.
Bale, orduan, hemen laukiak bata besteari lotuta daude. Balio desberdin asko hartzen dituzten aldagai kuantitatiboak adierazteko balio dute. Orduan, aldagai kuantitatiboak asko direnean, ez dugu erabiliko barra diagrama, bai, erabiliko dugu histograma, bai, asko direnean. Barra horien azalerak proportzionalak dira dagozkien maiztasunekiko, bai, eta hemen sortzen den azalera, bai, maiztasunarekiko proportzionala dela, bale. Maiztasun poligonoa, bale. Lehengo barra diagramatik, bai, maiztasun poligono bat ere dezakegu datu bakoitzaren erdiko puntuak elkartuz gero. Lerro gorri hau izango litzateke maiztasun poligonoa. Baita ere daiteke histograma batetik, adibidez, lehengo histogramatik erdiko puntuak elkartuz, lerro gorri hau sortzen zaigu, bai, hauze litzateke beste maiztasun poligono bat. Beraz, maiztasun poligonoa aldagai kuantitatiboak adierazteko erabiltzen da. Barren muturrak edo histograma bateko lauki zuzenen erdigunak lotuta eratzen dira. Bale. Eta sektore diagrama. Hurrengo diagrama hauetan, herri bateko hezkuntza arloak publiko, itunpeko edo pribatu izateari buruz izan duen bilakaera ageri da. Adibidez, hemen ikusten da, 1985ean, publiko hezkuntza publikoa oso ondia zela, bai, zati berdea. Itunpekoa urdina eta pribatua gorritxo hau, bai. 2005ean ikusten da nola publikoa apurtxo bat txikitu den, itunpekoa handiago da eta pribatu ere handitu da. Eta 2005ean, 2015ean markatu, ikusten da ja nola itunpekoa publikoa bezain beste den, bai. Eta pribatua ere handitu den, bai. Orduan publikoa txikitu da, itunpekoa eta pribatua handitu. Beraz, sektore diagramak oso lagungarriak dira, adibidez, aldagai beraren bilakaera ikusteko. Bai, hemen ditugun hiru aldagai hauek denboran zehar nola aldatu diren ikusteko oso erabilgarri dira. Adibidez, eskuineko hori esaten duena. Grafikoek adierazten dute herri horretan hezkuntza nagusiki publiko izatetik pribatua eta itunpeko izatera pasatu dela. Bai, hori da ondorioztatu daitekena grafiko hauetatik oso errez bistazo baten. Orduan, sektore diagrama edozein motako aldagaiak adierazteko baliagarria da. Sektore bakoitzak aldagaiaren balio bat adierazten du. Sektore bakoitzaren angelua proportzionala da dagokion maiztasunarekiko. Bai, orduan, zatiak maiztasunarekiko proportzionala dira, bai. Kasu honetan edo angeluak, angelu hau, beste angelu hau edo beste angelu hau proportzionala da maiztasunarekiko. Ondo, estatistika grafikoak lantzeko ondoko hiru ariketak egitea gustatuko litzaidake.